Hemen, gure herrian, txoko bakoitzak historiak gordetzen ditu. Ahalegintzen gara, denon artean herria egiten. 2024 honetan, elkarrekin ilusioz eta lanean dena posible dela erakutsi dugu. Gaur, atzera begiratu nahi dugu, lortutakoa gogoratuz, eta etortzeko dagoenarekin amets egin. Hartu dugun erabaki bakoitza, helburu bat izan du, gure herritar guztien bizitza hobetzea. Hori izan da beti gure asmoa. Aurten, berdintasuna sustatzeko eta komunitate inklusiboago baterantz aurrera egiteko lan egin dugu. Berdintasunarekiko gure konpromisoak irmoa izaten jarraitzen du. Komunikazio kanal zabala sortu dugu. Herritarrek berehala jakin dezaten udalean zer gertatzen den. Herritar guztiak konektatzea dugu helburu. Kultura eta kirola eragile nagusiak izan dira herri gisa elkartzeko. 2024 honetan, inoiz baino jarduera eta ekitaldi gehiago antolatu ditugu. Elkarrekin, herri iraunkorrago bat eraikitzen. Azpiegiturak sortzen ari gara, errepideak konpontzen, instalazioak hobetzen eta gure herria eraldatuko duten proiektuei bizia ematen. Etorkizunari ilusioz eta konpromisoz begiratzen diogu. Batzen gaituzten espazioak eraikitzen jarraitu nahi dugu. Garenaz, harro sentiarazten gaituzten proiektuak. Birmoldaketa ez da obra bat bakarrik, amets kolektibo bat da, belaunaldi leku tradizionala, sinisteko eta lan egiteko ametsa. Gabon zoriontzuak opa dizkizuegu herritar maiteak. Batera aurrera, eskuetatik helduta.